Gaur Marina Garcés filosofoaren ideia batekin hasi nahi dut. La cultura hace posible la expresión a través de la cual una sociedad puede pensarse a sí misma, su relación con todo lo que le rodea. Kulturak beraz arlo estrategikoa izan behar du eta bada Euskal Herria Bildurentzat. Kultura, gu, Euskal Herritarrok, gero eta homogeneagoa den mundu globalizatu honetan kokatzeko modua baita. Hori beti izaten da garrantzitsua, baina gure kasuan garrantzitsua baino gehiago da, funtsezkoa da. Gurea bezalako estaturik gabeko herri batean ezinbesteko tresna delako, herri buruzabeago, justuago, duinago eta askeago bat eraikitzeko bidean. Eta kulturatik herritarrentzako topagune bat eraikitzea da gure asmoa eta gure nortasuna kolektiboki garatzen dan esparru bat da kultura. Desde la cultura también se construye un punto de encuentro para la ciudadanía, además de desarrollar colectivamente nuestra identidad. Horregaitik ematen diogu horrenbeste garrantzi kulturari, kulturaren sustapenari. Kultura partekatu bat behar dugu. Kulturgintzan ari diren eragileak aintzat hartuko dituen kultur politika bat. Sorkuntza bera prestigiatuko duena, lanpostuak sortuko dituena eta daudenak mantentzen lagunduko duena. Euskal kultura eta euskara bera indartzeko eta biziberritzeko giltza izango dena. Arlo honetan izugarri aldatu da errealitatea azken urteotan, baina Jaurlaritzak duela hamarkada bateko kultur politika bera egiten jarraitzen du. Ez dago berritasunik, ez dago apostu berririk, inertzia hutsa ikusten dugu. Eta hori ere aldatu behar dugu, kultur politikak astindua behar du. Euskal kulturan eta euskal sortzaileen artean dagoen heldutasuna, aberastasuna, maila profesionala, gaitasun hori estatus bat instituziotan egiten ari den politika eskasarekin. Salbuespenak salbuespen, oso baldintza eskasak ditu sektoreak. Oso zaurgarria da kultur sektorea. Are gehiago euskaraz egiten diren egitasmoak. Egoera hori iraultzeko, artistaren, sortzailearen eta kultur langilearen euskal estatutua garatzeko konpromisoa hartzen dugu. Ditugun lanabezak eta eskumenak alik eta gehien zukutzeko asmoa dugu. Oinarrizko kultura adierazpenak indartzeko eta defendatzeko, horiek direlako ekosistema kulturalaren oinarria. Eta ez termino monetarioetan soilik neurtzen diren megaproiektu eta makroekitaldiak. Estatutu horrek kulturgintzan lan baldintza duinak bermatzea albideratuko du. Baita sektorearen kudeaketa demokratikoago bat ere lagunduko du. Estatutu horretatik harago, honako hauek dira kultura arloan egiten ditugun proposamenak. Alde batetik, euskal kulturaren zentroa sortzea proposatzen dugu. Kultur politikak ekosistemako eragileen artean diseinatzeko bilgunea izango litzatekena. Kulturaren plan estrategikoa berdefinitzea ere beharrezko ikusten dugu, eredu berri baterako jauzi bat emateko sektoreko eragileen parte hartzearekin. Eskubide kulturalen legea onartzea ere proposatzen dugu, kultura oinarrizko eskubidea delako. Jaurlaritzak herrilanetarako duen aurrekontuaren 1% kultura sustatzera eta ondarea babestera bideratzea proposatzen dugu. Gainera, mezenasgoaren legea onartzea ere beharrezkoa dela uste dugu, onura fiskalak eta mikro mezenasgoa erregulatzeko. Zinemaren euskal legea ere onartzea proposatzen dugu, emanaldien euskarazko gutxiengoa bermatuko duena besteak beste. Eta zinema euskaraz programaren finantziazioa hobetuko dugu. Gainera, emakume artisten egoerari buruzko azterketa sakon bat egitea proposatzen dugu, 40 urteetan, Jaurlaritzak apenas hartu dituelako aintzat haien lana eta presentzia ikustarazteko. Eta bukatzeko publikotasuna eta doakotasuna proposatzen dugu kultur ekipamentuetarako sarbideetan.